Eta egunero legez, elkarrezetaren tarteari lehio erekiko diogu hementxe gurean gaur albistegian, eta gaur gurekin dugu EH Bilduko diputatu Jon Iñarritu. Ongi etorri, Iñarritu jauna. Eguerdian, somos. Bueno, alarma egoeraren amaieraren osteko lehen astelena dugu gaurkoan, eta egia zan aurreko egunetan nahiko espektakulu bitxia bizi izan dugu herritarrok alarma egoeraren luzapena edo nolabaiteko nahieraneko planteamendu horren arira. Bai, holan da, ez? Azken finean ikusi genuen nola estatuan, askotan esaten da oso estatu deszentralizatu baten bizi garela, baina azken finean Sánchez jaunak erabaki zuen maiatzaren 9an amaituko zela, inorekin hitz egin gabe, komunitateekin hitz egin gabe, eta azken finean berak neurri hau hartu zuen. Gero egia da, komunitate batzuk proposatu zituztela neurri batzuk, eta hor egon dira auzitegi gorenak, batzutan esateko baietz eta beste batzutan ezetz. Lehenengo, nire iritziz, lehenengo puntua izan beharko litzateke aztertzea zenolako burujabetasuna daukagun, ala ez daukagun. Hau da, azkenean Madrilen erabakitzen dira kontu hauek. Garrantzitsuak direnean beti Madrilek, bai txertaketa, bai alarma estatua, ala bere inguruan hartu daitezken neurriak, eta gero Europako funtsak eta bar. Gero bestaldetik urte honetan ez direla etxeko lanak egin, hau da. Legedia egon badago, eta hor dago osasun legea, besteaz beste, baina aurreratzen ez bada, eta ez baduzu jorratzen legedi hori halako kasuetarako, gerta daiteke gertatu den azken finean. Eta gero, eta hau balorazio bezala ere bai, batzuk esan dute, alarma estatua kendu digute, eta ni oso kritikoa naiz, alarma estatuarekin, eta atzera joaten bagara eta ikusten badugu zer esaten genuen batzuk eta beste batzuk ere bai, eta orain ematen du jostailuak kendu dietela, uste dut konplexua dela kontua, baina niri gehien kezkatzen zaidana da estatuak, gobernuak erabaki bat hartu zuela, eta hemen begira egon zirela batzuk, eta azken finean ikusten dugu nola tresnarik gabe egon garen, ala besteen esku gauden. Zentzu horretan, Urkullu lehendakariak toalla bota du? Esan zion Revilla jaunari egingo zuena, gero ikusi dugu nola, ez dela aurreratu, ez? Ez dela aurreratu, ez legedia prestatzeko, eta gero ikusi nola enteratu ginen, ez? Beste komunitate bateko presidenteak bota zuelako, zer gertatuko zen hemen, gero ikusi dugu zer gertatu den goi auzitegiarekin hemen Bilbon, ez da berria, aurretik ere ikusi genuen, eta orain eztabaida baten barne gaude. Nire ustez ez da serioa, gertatzen ari dena ez da serioa, kontutan izan da pandemia baten gaudela, oso egoera larrian. Eta egotea egoera honetan, nik ez dut ulertzen, eta nik ez badut ulertzen, suposatzen dut gizartearen gehiengoak ez da, ez? Horretarako daude eta horretarako gaude ordezkari politikoak eta egotea egoera honetan ez dauka zentzurik. Pikanillotik esate jate, Jon, petakarekin arazoren bat dagoela, ia posible zuen, bestela hortxe mai gainen, eta jarraitzen dugu hementxe alarma egoerarekin lotutakoekin, ia bestela barrutik hobeto entzuten dana ala ez, baina jarraituko dugu. Eta zentzu horretan galdetu nahiko nizuke, ia ulergarria den Pedro Sánchezek negozieketarako aukera baztertu izana. Maiatzaren 9ko data hori jarri zuen, eta hala izan da, eta inamobildia izan da. Orain ez eta azken orduko halako mus partidare ikusten ari garen. Hasieran hori esaten nuen, ez? Gaur, adibidez, hemen berri on bat daukagu, zen helduko dira, oin direla 40 urte heldu behar ziren eskuduntza batzuk helduko dira, eta hori gure burujabetza materialerako ona da, berri ona da. Guk kudeatuko dugu hemendik eta hori ona da gure herrirako. Hori bai, ikusten dugu nola dagoen eratuta estatu bat, deszentralizatua dena, baina arazoak daudenean, eta hor daukagu pandemiaren kontua, derrepente gobernuak esan zuen ez. Hezkuntza guztiak nire eskuetan nik erabakitzen dut nire kabuz. Inorekin hitz egin gabe, inorekin konsultatu gabe. Eta lehen aipatu dut, ikusi dugu nola
txertaketa kontuan horrela izan dela, nola Europako funtsekin hori gertatzen ari da une honetan, eta bestaldetik alarma estatuarekin, ala beste neurri batzuekin gertatzen ariena, eta horrela gaude. Azkenean da burujabetasun falta. Baiz, izurriak zehozer erakutsi baldin badigu, hori izan da estatu nazioen indartze bat. Noski bai, Eta Espainiar estatuan gainera birzentralizaziorako joera nabarmenekin. Bai, eta ikusten dugu nola Europan estatu mota ezberdin daude, eta ez dago bata bestearekin berdina dena, baina ikusten dugu nola askotan erreferente bezala edo Alemania jartzen den estatuan, eta antitesis bezala Frantziar estatua dagoela. Oso zentralista dena, beti joera jakobinoak dituena, eta azken finean ikusten dugu nola pandemia hau hasieran iaz behintzat, ez zen Alemania bezala kudeatu, baizik eta Frantzia bezala kudeatu zela. Eta emaitzak ez zirela onak izan, eta hori onartu behar da, eta Alemaniak hasieran oso emaitza onak izan zituen, edo ez haintzarrak, izan da, eta Frantziak ez hain onak, eta Espainiak oso txarrak ere bai. Hori bai, ikusten duguna da, ez zela bakarrik hasieran. Orain, beste gauza on batzuekin ere, adibidez Europako funtzak edo etor daitezkeen funtzekin neurri berbera eta txertaketarekin gauza bera, Madriletik erabakitzen da. Bai, eta Madriletik erabakitzen denez, ikusi dugu nola Jaurlaritzak eta labiak azkenean kaleratu dutena gomendioak izan dira, herritarrentzako gomendioak. Zentzu horretan, badauka zentzurik, adibidez, labiaren funtzionamendua bere horretan usteak edo ardura berdinekin jarraitzea? Euki dezake, baina kontutan izan da, azken finean ez daukazula gaitasunik neurri horiek sartzeko, inposatzeko, kasuren baten, gomendioak bezala eta gomendioak egiteko, ez dakit nik, telebista ikusten dugu egunero, internet irakurtzen dugu, gomendioak egiteko, ez dakit nik. Azken finean, agerian geratzen dena da, hori ez, burujabetasun falta daukagula, neurri batzuk, egoera batzuetan, beharrezkoak izan daitezken tresnak esartzeko, eta adibide bezala gaur egun daukaguna. Bai, Madrili buruz ari gara, baita Gasteizi buruz, eta bi ganbereten, bi txertoen inguruko galderak planteatu ditu Bilduk. Bai, joan den astean gure bozeramaileak Bertzek eraman zuen gaia, orain dela gutxi ere Iñaki Ruiz de Pinedok eraman zuen ere bai, baina azken finean programa eta sistematizazio eta dena Madriletik egiten da. Bertzek eraman zuen esateko azken finean ikusi genuen nola dendak izan zirela funtsesko pertsonak eta funtsesko langileak bezala kalifikatu zituztela alarma estatuaren hasieran iaz, eta gaur egun adibidez txertaketa jartzeko ez dira ja funtseskoak. Eta egongo direla, guztiak bezala, adinaren arabera. Eta funtseskoak baziren hasieran, zergatik beste egoera baten eta egoera berberan egonda, zergatik orain ez diren funtseskoak txertaketarako, eta ikusten dugu nola beste batzuk, eta hau eztabaidagarria da, adibidez, Guardia Zibilak eta Polizia Nazionalak, nahiz eta funtzio asko ez izan errealitatean gure herrian beste polizia batzuk dituztelako eskuduntza horiek, bai direla funtsesko pertsonak eta txertaketa prozesua aurrera eraman da kolektibo hauekin. Eztabaidagarria da, eta baina ulergarria ez dena ez, funtseskoak zirenak orain ez izatea txertaketarako. Bai, deigarria den beste elementu bat, eta txertaketari buruz ari garela, patenten liberalizazioaren inguruko eztabaida da, izan ere, aurreko astean, Estatu Batuetako presidenteak Europa ezkerretik aurreratu egin zuen, eta zentzu horretan aipatu behar da, EH Bilduk patenten liberalizazioaren eskaera kongresurara eman duela baita. Bai, eske zentzuzkoa da, hau ez da ezkerreko, ala eskuineko jarrera, nire ustez, eta hau azaltzea oso erreza da. Azken finean, pandemia mundial baten aurrean gaude. Tresnak lortu dira horren aurka borrokatzeko. Eta orain, gertatzen ari dena da, denborarengatik, diruarengatik, beti gertatzen den bezala, txertaketa prozesu hori oso astiro doala, eta galdetzen diogula gure buruari, ea
herrialde pobrei helduko zaien ala ez txertaketa hau, ez? Nire ustez, eta eztabaidagarria da ere, enpresa hauekin, ikertzaile hauekin, justu prezio bat ordaindu behar bada, aberatzak izango dira, enpresa horiek, ikertzaile horiek, bai, igual bai. Baina, orain funtsezkoa dena da, jende orori txerto hori jartzea. Eta zergatik ez da egiten? Ulertezina da. Eta guk eraman dugu kongresura, beste alderdi batzuekin batera, eta egia da gobernuarekin hitz egiten duzuna, esaten dute, bueno, aztertuko dugu, ez gaude kontra, eta ikusten dugu nola, hori, ez, Biden jauna agertzen dela esanez, ez, liberatu behar direla patente hauek, nire ustez, zentsuzkoa da, ez da eskerreko ala eskuineko kontu bat, baizik eta zentsuzkoa. Pertsonak daude mai gainean eta pertsonak zaintzeko eta ekiditzeko dauden hildakoak ahalik eta arinen joan beharko ginateke eta horretarako txertoa da daukagun tresna une honetan. Beste gai batzuen inguruan hitz egin da. Aurreko astean, Madrilgo erkidegoko hauteskundeak burutu ziren, Díaz Ayusoren proposamen trumpista eta txerista izan zen nagusi, eta horrekin batera emaitzek eta kanpainak berak erakutsi zuten PP eta Voxen bloke horren sendotze bat. Bai, horrela da. Alde batetik ez da aldaketa hundirik egon. Nik uste dut, Madrilen eta ezkerreko alderdiek ere bazekiten Ayusok irabaziko zuela. Hori bai, agian ez, emaitza garbi hauek. Irabazi du mezu populistekin, eta zuk aipatu duzun bezala, oso kanpaina trampista eraman da, eta horrek ekiditu du Voxen igoera. Baina kontuz, uste dut ere oso hausnarketa errezak egiten ditugula batzutan. Tipa honek irabazi badu, kanpaina hori eginda, Trumpek irabazi bazuen estatu batuetan, edo Bolsonarok Brasilen, ala Orbanek Hungrian, azkenean, kanpaina mota hoiek, badaukate bere lekua eta horregatik egiten dituzte horrela. Eta uste dut, hausnarketa bat egin beharko litzatekela eskerra europearran eta munduan zehar. Hori bai, hau esan da, Madril oso lurralde kontserbatzailea da. Askotan esaten dugu, no pasaran lema goratzen dugu guda garaikoa, baina egia da, bai frankismoan eta baita ere postfrankismoan gizarte aldatu dela, zentralizazio prozesu horrek eraman du funtzionario mota asko bai frankismo garaian eta bai orain, enpresen eta multinazionalen zentralizazioa egon badago ere bai, eta horrek suposatzen du Madrilen oso demos kontserbatzailea egotea. Hori horrela da. Baina horitzen naiz, Manuela Carmena zegoenean ezkerreko tendentziak ainitetan beti zegoela eztabaida, Carmenak ez du deus egiten eta horiana, baina ikusita zer zegoen lehen eta zer dagoen orain, ezberdina izan zen nire ustez eta hausnarketa bat egin beharko litzatekela. Eta nola ez, guretzako berri txarra da, ez bakarrik Madrilen gaudelako egun batzuk astean zehar, baizik eta nazioarteko elkartasunetik ere ikusita, berri txar bat da lurralde baten eskuinak alako indarra izatea. Eta orain, PPek izango du, eta badu, tentazioa nolabaiteko marko bat ezartzeko, edo nolabaiteko giro mediatiko bat sortzeko, Sánchezen gobernuaren balizko iraungitzearen inguruan, baina asmoa agintaldiarekin jarraitzea da, Sánchezen partetik, nahiz eta presio hori antzemango duen. Nire ustez nola ez, ja bazegoen presio hori eta kontutan izan da zenolako emaitza honak lortu dituzten Madrilen, saiatuko dira emaitza horiekin presio gehiago egiten eta gaurko prentza begiratzerik
begiratzen baduzu ikusiko duzu nola ja badagoen mai gainean, zen ez da bakarrik Alderdi Popularraren presioa, baizik eta hedabide batzuen eta talde mediatiko batzuen presioa. Eta hori egongo da, nola ez. Kalkuloak egitea, nire ustez, legealdiak iraungo du, ez dakite amaieraino, baina iraungo du, gero gertatzen ari dena da oso egoera desegonkor batean bizi garela. Eta egunero aldaketak daudela. Eta zaila dela ere kalkuloak egitea, zen edozein momentutan gauzak oso harin aldatzen diren. Zein bestean. Titular batek ere Alderdi Popularra hankaz gora jarratzen. Orain, maiatzan izan zen zentsura mozioa Rajoyren aurka, eta handikona denetarik ikusi. Hauteskundeak, eta ikusi dugu nola bai, Murtzian saiatutako zentsura mozio batek eragina izan zuela Madrileko egoeran, hauteskundeak, domino efektua, la tximeleta efektua hor egon da, eta kontutan izan da zein den aritmetika parlamentarioa gaur egun kongresuan, edozein momentutan gauzak alda daitezke, ez? Baina nire ustez alabintzat gobernuaren asmoa izango du amaieraino eramatea legealdia. Asko ikusi ditugu, tartean Pablo Iglesias presidente orde izendatu zuten unea, baita ere ondoren kargu hori utzi duen momentua, eta azkenean politika, edo behintzat kargu guztiak usteko erabakia hartu zuen aurreko asteko Madrilgo erkidegoko hauteskundeen ostean. EH Bilduk berarekin interlokuzio ona izan du, aurrerantzean nolakoa izango da interlokuzio hori? Bai, egia da guk interlokuzio ona eduki dugula Pablorekin, eta edukiko dugu nola ez berarekin, baina egia da ere interlokuzio hori ez zela bakarrik berarekin, ez? Batzutan esaten zuten, edo nik behintzat irakurri dut, ez? EH Bilduren ahotsa ministroen kontseiluan Pablorena da, eta berarekin daukate interlokuzioa, eta ez da egia, ez? Ez dugu bakarrik hitz egiten berarekin, baizik eta beste Unidas Podemosekin, karguekin eta ministroekin, eta nola ez PSOEkoekin ere, ez? Bai ejekutiboan, eta baita ere kongresuan, hor daude gure bozeramaileak Oskar eta Mertxe, eta astero biltzen dira, hitz egiten dute, edo harremana daukate bai Alderdi Sozialistako bozeramaileekin, eta baita ere Unidas Podemosekoekin, nola ez? Bai, aipatu ditugu Madrilgo hauteskundeak, eta bloke progresistak kolpe gogorra eraman zuen, baina Ayusok Ciudadanosen boto guztiak eraman zituen, eta honek ere erakusten du, bere momentuan estatu operazioa izan zela, Ciudadanos hauspotzea, ondoren horrek porrote egitean Vox hauspotzeko erabakia egon badago, eta esan duguna, blokea, eskuineko blokea, eskuina eta eskuin muturraren artean, jausoro armen geratu da. Bai, ikusten duanean Ciudadanosekin gertatzen ari dena, beti etortzen zait burura UPyD zegoela, gu Madrilera heldu ginenean 2011an, UPyD zegoenan, 5 eserleku zituen, guk 7 genituen, baina UPyDek 5 zituen, eta egun baten desagertu zen. Gehienak joan ziren Ciudadanosera, beste batzuk PPra, beste batzuk bat bakarrik Irene Lozano PSOEra joan zen, baina desagertu zen. Eta zuk aipatu duzun bezala, eta bai, ETBek eman zuen gainera oso erreportai interesgarria, uste dute Eider Hurtado kazetariak eginda, Ciudadanosen sorrerari buruz, eta hor aipatzen zen nola Sigma 2 enpresak inventatu zituen inkesta batzuk esanez estatuan kristolango emaitzak lortuko zituela, eta handik edabideak eta komunikabideak hasi zirela elkarrizketak egiten, erreportaiak egiten, eta artifizialki lortu zutela emaitza onak izaten. Eta aipatu dugu, ez? Nola aldatzen diren gauzak, buruan daukan nola 2018an hartzen zirela erreportai batzuetan eta elkarrizketa batzuetan, Rivera jauna urrengo presidentea izango zela estatuan, eta horrela agertzen zen. Lotsarik gabe esaten zuten aukera gehienak zituenak Rivera jaunak zituela aukera gehienak presidentea izateko, ez? Eta, azken finean, ikusten dugu nola ere,
pertsona hau desagertu zela politikatik eta orain ez dakit non dagoen enpresaren baten edo eta FAESekin egiten dituela hitzaldiak eta baina desagertu da ere bai. Bai, Porto Eider Hurtado epatu zu, lastar gurekin izango dugu hementxe bere liburu berriaren inguruan hitz egiteko, La armadura del rey lan horren inguruan, eta estatu operazioetaz ari garela, zinbestean monarkia aipatu behar, eta galdera ere eramango duzue, RT etxearen opazitatearen inguruan. Saiatzen ari gara, ez dakit zenbat aldiz saiatu garen aurkezten ikerketa batzorde bat, beste alderdi independentestekin eta ezkertiarrekin batera, eta ez dugu lortu. PSOEk betoa jartzen digu ikerketa batzorde hori eratzeko. Eta ikusi genuen nola 2014an saiatu ziren monarkiarekin zeuden eskandalu guztiak estaltzen, esan ez, orain errege aldatuko dugu eta ja hau astuko da, baina ez da horrela, ikusten dugu nola ia astero agertzen diren berriak, eta berri horiek ez dira bat ere onak, monarkiarentzat ikusita ze usteldura tamaina izan duten azkenengo urteetan, korrupzioa, diru garbiketa eta beste motatako eskandalu batzuk. Orain saiatzen ari dira esaten errua aitarena izan zela, baina semearena. Semea beti gardena izan dela eta ezberdina dela. Badaude hor datu horiek argitu behar direnak ere, kontutan izan da, erregearen Felipe Seigarrearen izena paper batzuetan agertu dela, eta opari batzuk ere jasu zituela. Eta zergatik ez dute argitzen, zergatik ez da monarkiarengatik galdetzen zizen 2014 arte egiten zen bezala, hori gobernuak argitu beharko luke, zeren bestela konplizitate hori ikusten dugu nola bai alderdi popularrak baina baita ere alderdi sozialistak jarraitzen duten, konplizitate horrekin estaltzeko monarkiak egindako eta egin aldituen kontu guztiekin. Elkarrizketaren hasieran aipatu zu, espetxe eskumenaren transferentzia gaur gauzatu dela, sinadura bitartez, ez da urriaren batean nolabait aplikatuko den. Horrek aukera batzuk zabaltzen ditu, baina bereziki espetxe politikaz ari garela, momentu honetan bi gako nagusi daudez, batetik Euskal Herriratzeak eta bestetik 3. graduaren aplikazioa. Gaur goizean ez dakite entzun duzuen, baina izeta ministroari elkarrizketa bat egin diot eta ipatu egin du. Orain arte zela transferitu etaren existentziangatik, eta nik pentsatu nuen, gartzela eskuduntza ez zuten horrela egin eta beste 35 eskuduntza zergatik izan ziren etaren aitzakiagatik. Eta gero pentsatzen nuen, baina zergatik ez zuten transferitu, kontutan izan da, preso kolektibo hori kanpoan egon dela, urrunduta, Andaluzian, Valentzian eta estatuko beste gartzeletan, ez Euskal Herriko gartzeletan, orduan argi dago aitzaki bat zela. Hori bai, nire ustez, esepziozko eta mendekuzko gartzela politikarekin amaitzeko pausu bat da. Pausu gehiago daudela emateke? Noski baietz, baina pausu bat da. Eta uste dut gauzak ezberdin egin daitezkela, eskuduntza hori izan da, baina horretarako ere kolektiboko preso guzti horiek Euskal Herriratu behar dira. Ez dira Errioxan edo Kantabrian edo Gaztelan utzi behar, baizik eta Euskal Herriratu eta beste era batera gauzak egitea. Hori bai, nik askotan esaten dut bezala, 10 urte pasatu direla indarkeria desagertu zenetik eta undino ere ikusten ditugula makroepaiketak, aintzineko neurriak, adibidez raziak, atxiloketak eta gure gizartea beste senatoki batera eramateko gauza guzti horiekin amaitu behar dira eta presoen kontuarekin ere bai, ez dauka zentzurik gatazka bat amaitu denean, indino ere
200 preso egotea bai Frantziako eta bai Espainiako kartzeletan. Eta 10 urte igaro dira baita, EH Bildu, lehenengo Bildu, eta gero EH Bildu sortu zenetik, asteburuen kongresua burutu duzue, eta esan dugu moduan, ibilbide handia egin du, koalizioak 10 urte hauetan, baina oraindik erronka handia ditu. Bai, nola ez. EH Bildu sortu zen herri hau gobernatzeko, eta hori da gure helburua, ez? Alderdi guztiena bada, noski baietz, baina gure helburua hori da, horretarako jaio ginen. Indarrekin eta ilusioarekin egin dugu asteburu honetan kongresu hau, hemen Bizkaian gainera, eta atzo emaitza garbiak ikusi ziren. Arnaldo Otegi jauna izango da gure idazkari nagusia, eta mahai politiko berri bat eratu da, izen berri batzuekin, beste batzuk berdinak dira, eta saiatuko gara, nola ez, Euskal Herria gobernatzen eta kanpoan gauden ordezkariok Euskal Herriko interesak eta eskubideak defendatzen, bai Europako Parlamentuan, ala baita ere Madrileko erakundeetan. Eta helburua sorpasoa da, eta sorpasoa emateko EH Bilduk nolabait indar gehiago lortu beharko du Bilboko eremu metropoliarren. Bai, hori da betiko erronka, ez? Betiko erronka daukagun erronka, baina ikusten dugu, eta atzo Arnaldok aipatzen zuen, ez? Batzuk esaten zutela, bai, Euskal Herria Bildu bakarrik herri txikietan, agertuko da, ala indarra izango du herri txikietan, eta nola urte hauetan lortu genuela, bai Iruñan eta baita ere Donostian gobernatzea, Gipuzkoako diputazioa gobernatzea. Eta erronka, nola ez, izango da, eta da Bilbo handian presentzia gehiago izatea, eta zergatik ez, Bilboko udalean ere gobernuan egotea. Nik uste dut politikan gaudenok beti ametsak eduki behar ditugula, baina ez ametsak bakarrik, baizik eta amets horiek realitatea bihurtu eta helburu batzuk izan behar ditugu, eta hori izan behar da, kontutan izan da, gainera Bilbo handian Euskal Herriaren eren bat, biztanlearen eren bat bizi dela, nola ez, hemen ere, Bilbo handian egotea erakundeetan indarrarekin. Mezu horrekin geratzen gara, Jon Iñarritu, mila esker. Zuri eta nahi duzun arte.